Proposamena dut autobus txiki bat hartuta, ta ezagutu Arabak duen azken punta. Txuletaz al Sarmiento hortxe gozatuta, bodegako ardo honaz dena nahaztatuta, ata denean onena Unaik ordainduta. Ata denean onena Unaik ordainduta. Esan duten nintzela joango bekera, ta orain ere ezetz eta ezetz bera. Gauzak eiteko dago horren beste era, miribilan txapela lortuko dut zera, ta orduan nire kontu danontzat bodega. Ta